Asteburua joan da, umore honenez, lata poltsat eta brik, ustuen omenez. Guztiok birziklatzen, gara astelenez, joan dana berriz bueltan, etorriko denez. Zer egingo dugu gaztearekin? Araza muzioa! Aste artean jetxi, ezazu papera, egunkari zaharrak bilduta atera. Gero izan dezagun hartzeko aukera, notizi berriekin lehengo paper bera. Oskailuko atia, etxeko zimendu, aste azken amarroi, diguna barmendu, bizitza ziklo bat da, eman eta kendu, lurrak emandakoa, lurrak irensten du. Ostegun iluntzetan dena da plastiko, zenbat gauz enbasatu bolsata guztiko, geruza gainekota bandeja azpiko, horrelakorik ez dut gehiago erosiko. Ostiralak astia bukatu dezala, kubo marroiak nahi du oroitzen ezala, tapaz kanpora dago platanoa zala, txintxilikan azazu esanaz bezala. Eta larun batetan dator errefusa, orain ulertu dezu sistemaren funtsa. Zakar horrek ezin du gehiegirik kutxa, aste betea eta bolsa ia hutsa. Igandea heldu da, mamuen beldurrez, kubo marroia dago, azalta ezurrez, konpostatu ondoren, jantziko da urrez, Zubietako zulua, bete deigun lurrez. Bizi asmo batekin, ari gera ari,
gutxiago sortuta, sortzen danaz adi, arnasa eman nahian, aire eskasari, airea emateko, gure arnasari, arnasa eman nahian, aire eskasari, airea emateko, gure